Hemen aztertuko dugu gorputz beltzak igortzen duen erradiazioa azaltzeko hurbilketa klasikoa egingo dugu. Hau da Rayleigh eta Jamesek proposatutako hurbilketa bat dugu. Haien ustez, haiek zentratu ziren, hementxe dugu gure gorputz beltza, bi, izatez, kabitateak dire, hementxe daukazue zuloa, eta hemetik ateratzen den erradiazioa da aztertzen dana, eta bi izango litzateke gorputz beltzak igorritako erradiazioa. Haiek zentratu ziren, honen erradiazio hori ulertzeko, kalkulatzen zein den gorputz beltzaren barruan dagoen energia dentsitatea. Ze, klaro, gorputz beltzatik aterako den erradiazioa, emetik aterako den erradiazioa, izango da, hemen barruan dagoen energia dentsitatearen proportzionala izango da. Ordan, haien asmoa, haien helburua, lehenengo helburua izan zen kalkulatzea gorputz beltzaren barruan dagoen energia dentsitatea. Eta hori ro bezala izendatuko dugu. Eta izatez, horretarako egin zutena izan zen, lehenengo eta behin, barruan egongo den energia dentsitatea, erradiazioarekin lotutako energia dentsitatea, da erradiazio horrek duen modu normalaren proportzionala izatea. Beraz, beraien lehenengo helburua izan zen kalkulatzea zeintzuk ziren, zenbat ziren, erradiazioaren modu normalak. Horretarako erabili zuten hementxe daukagun bezala halako kabitate karratu bat. Eta haiek lortu zuten horren adierazpena, eta hauxe da haiek lortutako adierazpena. Hau da, hementxe daukagun N hori dugu kabitate honetan, dagoen volumen unitateko eta maiztasun unitateko dauden modu normalak. 8π nu karratu zati C berriro. C da argiaren abiadura eta nu da maiztasuna. Orduan ikusten duzuenez, sartzen diren modu normalen kopurua maiztasunaren karratuaren proportzionalak dira. Orduan, segun eta zein den argiaren uhin luzera edo maiztasunak sartzen diren moduen kopurua diferentea da. Hau, aztertu beharko dugu. Baina behintzat, ontzat hartuko dugu hementxe dagoen adierazpena. Bueno, horrek zer esan nahi du? Bueno, horrek esan nahi duena da, azken finean, hau da, hementxe dugun moduen kopurua volumen eta maiztasun unitatekoa denez, horrek esan nahi du, alako tarte honetan, nu, eta nu gehi diferentzial nu tartean, beraz, diferentzial nuko zabalera dagoen tarte horretan, dauden modu kopurua, izango dugula, hementxe daukagun adierazpen hauxe, bider zabalera tartea, beraz, bider diferentzial nu. Beraz, badaukagu zabalera tarte honetan daukagun moduen kopurua. Orduan, energien dentsitatea moduko normalen kopuruaren proportzionala izango dala proposatu zuten. Baina zein da modu normal bakoitzari jarriko diogun energia. Eta horretarako haiek aplikazutu zuten orduko garaian, hau da 20. mendearen hasieran, oso arrakastatua zen teoria bat. Fizika estatistikoa. Ze, klaro, hementxe dagoen energia gorputz hori oreka termikoan egon beharko du. Beraz, gorputz beltza horrek izan beharko du alako temperatura 5 batean, oreka termiko batean egon da, temperatura batean egon behar du. Eta fizika estatistikoaren arabera, zeo zer oztilatzen den modu oztilakorrak, modu oztilakorrei, baldin eta temperatura oreka batean. Badaude, dagozkien energia, batezbesteko energia, zen hori, Boltzmannek kalkulatutakoa zen, Boltzmannen konstantea, bider T temperatura. Hori da, zegoen, edo hartu zuten, emaitza fizika estatistikotik ateratako emaitza. Eta orduan esaten, daukagu horren beste modu normalak. Modu normal bakoitzei dagozkien energia, hauxe da. Beraz, zein izango dugu? Daukagun volumen unitateko, kabitate honetan daukagun volumen unitateko eta maiztasun unitateko daukagun energia dentsitatea. Beraz, energia dentsitatea zer izango dugu? Energia dentsitatea dugu, jarriko dugu ro letrarekin izendatuko duguna, beraz, ro hori zer esanik ez nure eta teren funtzioan izango duguna, beraz, tarte horretan, diferentzial nureko tarte horretan dagoen energia dentsitatea izango dugu daukagun moduen kopurua bider modu bakoitzari dagokion energia.
bider daukagun tartea. Hau da, azken finean, geratzen zaiguna da, sortzi, pi, nukarratu, sati, ze kubo, bider kbt, diferentzial nu. Beraz, ja, kalkulatu zuten zein den, kabitate horren barruan dagoen energia dentsitatea. Eta esan dugunez, emitik ateratzen den, ba, energia, erradiazioa, energia dentsitatearen proportzionala dugu. Eta badago, hoien arteko adierazpen bat. Hauxe dugu, erradiantzia, eta erradiantzia gora zazu edala gorputz beltzak, azalera unitateko, eta maiztasun unitateko, igorritako potentzia dala, erradiantzio hori era honetan konstante honen bidez erlazionatzen da kabitate horren barruan dagoen energia dentsitatearekin, hau da, Q kalkulatutako energia dentsitatearekin. Hau da, erlazio hori zuzenean erabiltzen badugu, orduan honen bidez lortutako hurbilketa honekin, lortutako erradiantziaren adierazpena, hau izango dugu, hemen txedaukagun zenbaki hau, adierazpen hause, bider C satila. Hau da, bi, pi, nu karratu, sati C karratu, bider K, B, T. Hau da, lortutako adierazpena. Grupliketa klasiko honetan lortutako adierazpena. Eta bintxe egin behar duguna da, zer esanik ez, hau konparatu, dauden esperimentuarekin. Eta zer gertatzen da? Konparatzerakoan zer gertatzen da? Eta hemen ikusten duzuen ez, nu handietarako, da, nu handietarako erradiantzia norantza dihoa, da, nu infinitorako erradiantzia, kalkulatuko erradiantzia, infinitu egiten zaigu. Oda, hau ez da gure evidentzia esperimentalaetan azterrutakoa. Nu infinitorako eta nu zerorako ere, erradiantzia zeronaz joan behar da, baina ez da hori hementxe ikusten dana. Hementxe dagoen arazo hori, ba, deitzen zaio, katastrofe ultramorea. Eta zergatik deitzen zaio ultramorea, zen nu handiekin lotuta dagoelako, maiztasun handiekin lotutako katastrofea dugulako. Hau ez da esperimentuekin ikusten dana. Aldiz bai, egia esan behar da ere, maiztasun txikiekin, da, nu txikiekin, ikusten duzuen nola egia da, erradiantzia zeronaz dihoala esperimentuan ere ikusten zen bezala, nu txikiko hurbilketan edo ekarpenak nahiko bat zetozen esperimentuekin. Udan, didunez, maiztasun txikiko ekarpena ondo harrapatzen ari zen, hemen zegoen hurbilketa klasiko horrek, baina aldiz maiztasun handiekin lotutako ekarpenekin arazo itzela zegoen, ez zegoelako bat esperimentuekin. Zer zegoen hemen txarto? Agian energiaren batez bestekoa, nodo bakoitzarekin lotutako energiaren batez bestekoa ez da zuzena, hori lortzea? Agian modu normalen kalkuloa ezen zuzena? Hau da, hemen bat zegoen zeo zer argitu beharrekoa, eta hori da urrengo pausuan egingo duguna. Aztertuko dugu beste hurbilketa bat, gorputz beltzaren erradiazioa azaldu ahal izateko.